Bueno, guk emango itxuz pixka zuen lanan emaitzak, eskerrik asko indezuen lanaitxik, eta motxienen geuz ebeandu gabiz da estimauko zue geixenok motxien etxia. Bueno, lau galdere irantzun diozue lehenengoan azalpenak inaziko gea, lehenengoa izan da, ze lortu beharko genuke entitateetan gutxienez 2019an. Bueno, galdera oso zabala izan da, eta orduan talde batzuk arreta geixo jarri dizue Euskal Alixan aurrez inbiarreko lanai, eta ez emaitzai. Lehenengo laurak aurre lan horri itxen dizue referentzia, eta honedia. Erakunde politiko eta instituzionalen benetako babesa, lege eta erakunde babesa. Ikusi da ez dela berdina izan lurraldean eta erakundien babesa, eta ikusten da hori hobetu biharra dauala datorren urtea ibida. Bigarrena, entitatien kontzientzia hartze egokia, argi izan behar dute, ze konpromiso hartzen duten, ze sustatu, nola jokatu eta bar. Bueno, kontua da entitatia jabetu behar diala eta implikauen behar diala batez ere, ez? Ez dela txapa bat jartzia, izen ematia, implikauen behar diala, eta ezin dela lana bat herri batzordien edo teknikarixen gain laga, bakoitzak bere konpromisoak bete behar dituzela. Hirugarrena, kudeaketa sistema egokia eraiki, elkarlan egokia bakoitzaren rolak ondo zehaztu. Hor ondo finkatu beharko dela, zein dan udalan lana, zein dan diputaziona, zein dan esate bateako kutxeakin izketaren behar balin bada, zein zuzendu behar dan, ez? Herriko batzordi, herriko bulegoa, ala gorotik edo zelen behar dian rolak zehaztu, eta elkarlana esaten denean elkarlana izatea askotan egoten dalako sentsazio batzuk aindu eta bestiak eine itxen duela, ez? Da hori pixkate, hori saiestia aldan horrexan. Eta laugarrena, diseinu fasetik, errealitate ezberdinetara egokitzeko malgutasuna, egoera soziopolitikoa, linguistikoa, hor asko agertu da Naparruako eta iparraldeko egoeria. Hemen batez Gipuzkoan igual oso ohiko izan arren lehenengo hitza euskeraz lortzia, iparraldian zenbaitxe erakundek eta zenbaitxe entitatek lehenengo hitza euskeraz bermatzia ere sekulako lorpena izango litzakelako, ez? Eta azkenak ja bai etxeio referentzia zuzenian Euskal Aldixak lortu beharko leuken emaitzai, eta da gitxieneko lorpen bat, ikusten da, osnarketa eragitia dela, hizkuntzaren gaia mai gainean jartzea entitateetan, euskara entitateen agendan sartzea, hori izan beharko litzakela gitxieneko lorpena. Bigarren galderan bi galdera egon dira, nola lortu ekimena baliagarria izatea mota guztietako entitatentzat, eta non jarri fokoa zerbitzu hizkuntzan ala lan hizkuntzan da zehaitxik. Bueno, lan hizkuntzan edo zerbitzu hizkuntzan lehentasuna, egoera soziolinguistikoa eta entitateen ezaugarrien arabera, azkenean horra aila hogea. Ikusten da, eraginkorraua dala lan hizkuntzan eraitxia, gaitzagoa ere bai, doron atzea gelditzen dana dela askotan, baina batzutan zerbitzu hizkuntzia euskeraz jartzia ere lorpena handia izan lehikela. Eta orduan malgutasuna izan beharko da hor ere. Gero bigarren ikusi da, ulermena balioan jarri entitateetan, ariketa ziatza, entitateen ulermenaren mapa egitea. Hori izan lehike ekintza ziatz bat lortu lehikena. Ekimena malgua izan dadila entitateen ezaugarritare egokitu dadin, beti ere aurrera pausak emateari begira. Bueno, malgutasunan kontu tokidanetan agertu da, ez? Oso egoera desberdinetan egongo diala, oso lanketa desberdinak inda aurrez, funtzio desberdinak etxen ditu esenak, ordan beti ezaugarrixetan moldatu beharko dela, baina beti ere aurrea eitxekotan, ez? Esan malgutasuna ez da bixela hitzeki izan, dauanean gelditzeko. Gero urratsen eskaiera proposatu entitateei, helburua izan beharko litzakela gitxienez belarri presteremu bihurtzia etorkizunean, baina segun nondauan bakoitza mailakatuta helburuak. Eta azkena ikusteraztea entitatei ekimenak babes soziala duela eta beraz parte hartzen dutene ikusgarritasuna eman errefortzu gisa. Bai, eurok etxen duen enbiarko deuen alegin horrek nolabait tekin bat eukitzia eta ikusgarritasun bat ere ikustia bizkat animatze aldea. Oso ondo. Hirugarren galdera izan da, zein funtzio bete beharko luketen lanean ari diren herrietako batzorde, alde batetatik, eta ze funtzio bete dezakete eraberean, aurtengo ekimenera aktibatzen ditugun, hau bizi eta belarri pres guzti horiek. Bi plano horietan ibili dira talde horiek, bai, eta atera diren
Lehenengo bi ideiak izango lirateke oso ahobizi eta belarri prestei begirakoak, eta bi funtzio nagusi ikusten zaie. Batetik entitate barruan kide modura egin dezaketen lana, ahobiziek eta belarri prestek, bai, iruditzen da eragiteko, entitate barruetan eragiteko egokiena dena, aurten aktibatuta dugun jentea, eta entitate horietako parte direna, langile direlako, kide direlako, edo dana dalako direlako, bai, horiek izatea barruan eragite lan hori egiten dutenak, bai. Eta eragile eta elikatzaile, aipatzen da ere bai, aipatzen dalako, batez be, hor egongo dala jende multzo bat, segurazki, ondo prestatuta egongo dana, badakiena ze ariketa egitera doan, badakiena ze rol jokatu behar dan, badakiena, eta orduan badutela aportatzeko eragile izateaz gain, janstea, datuak emotea, jenteari erakustea zer ematen duen horrek, ze urratzman behar diren, eta bar, eta bar. Eta bigarren aia izango litzateke kanpotik ere bai, funtzio bat dutela, ez bakarrik entitate barruko personek, bai, baita ere, bezero moduan, bai, edo erabiltzaile moduan ere kanpotik eragiteko gaitasun aukiko dugula, bai? Eta orduan hori antolatzeko aukera bat egon daitekeela, eta hori antolatzea izan daitekeela, ekarpen polit bat datorren urteko proposamenerako. Eta hortik aurrerakoan ibili dira batzordeen funtzioa eta azberbaiten, bai? Eta batzordeen funtzioak hiru dutara ekarri dira, batetik entitateak, herrietako entitateak, edo eskualdeko entitateak parte hartzera gonbidatu, lehenengo identifikatu, sustatzaile sarea erabili horretarako lehenengo urratz modua, baina jende gehiagoren gana ere bai jo, osea erakunde gehiagoren gana ere bai jo, informazioa helarazi, azaldu, eta gero jarraipena egin, ez bakarrik hasieran azaldu, baizik eta jarraipena osoa egin, ze punturaino laguntza behar duten, eskaini behar duten laguntza, babesa, eta jarraipena ere bai, konpromisoak hartzen direnak, nolabait betetzen direla, eta hori, ezta. Bigarrena, prestakuntza entitatei helaraztea. Lehenago ere aipatu da ideia bat da, hau da, hartzen dituztenak parte hartzeko konpromisoak, ez daitezela izan konpromiso, agertzeko konpromiso batetik, bai, bakarrik, bai, edo irudi aldetik erabiltzeko konpromiso batetik. Egon daitezela benetan Euskaraldiak eskatzen dituen urratzoiek betetzeko nolabaiteko ardura, bai, eta hortan prestakuntzak garrantzia handia duela, eta orduan ondo komunikatzea eta oinarri soziolinguistiko pedagogikoak nola egin gauza horiek azaltzeko, bai. Eta azkenik agertu den ideia edo, batzordearen lan eremua zehazteko beharra, ez? Denbora guztian gero ere agertu izan da beste kontu bat, eta da apur bat entitateen eragina esparruaren arabera, lehen kutsa jartzen zuen adibide moduan izasunek, non herriko batzordearen funtzioak noraino heltzen diren, eta bestelako erakundeen eta funtzioak noraino heltzen diren, da hor banaketak ondo egitea. Bai, talde honetan kezkak, baino galdera batzuk ere bai urten izan dira, bai, eta kontutan hartzeko kontuak, ez? Eta behin da berriz aipatu dira, bat, uztartu, bai Euskara Planekin eta bestelako ekimenekin, bai dauden arlo honetan dauzen ekimenekin, baina baita ere, datorren urtera begira dauzen bestelako ekimenak, ez? Datorren urtean adibidez korrika dago, eta kontutan hartzeko nola egin daitezken uztarketa horiek, eta hori, ez? Galdera modura planteatu da bai atxapak erabiltzen jarraitzea proposatuko dan edo ez, eta hori hitz egiteko kontu badala uste dugu. Indarrak neurtzeko beharra ere badagoela, bai? Eta azkenik egon da, nolabait kezka bat edo, ia entitateetara saltoa emate honen aurretik ezote dan 3.0-ra salto egin behar, bai, entitateetara joan aurretik ja babes instituzionalaena askoz lotuago egon beharra ez dagoen edo, hori kezka moduan ere planteatu da, eta agertu nahi genuen, bai. Eta, laugarren galdera, bukatzeko, nola egin beharko litzateke bi ariketen arteko lotura, bai, 2018ko zer izan daiteke baliagarri 2019ako, eta nola baliatu aurtengo mugimendua, indarra, ilusioa, datorren urteari begira. Lau ideia, atera dira hemen ere bai, aho bizi eta belarri presten protagonismoa mantentzea, herri presio gisa, eragile gisa, herri presio hori aipatu dute beti ere modu positiboan, modu entitateak erakartze aldera egiten den lan modura, bai. Bigarren ideia, entitate bakoitzean talde eragile propioa sortzea interesgarria litzatekeela, pentsatzen dut tamaina minimo bat daukaten entitate eta sari garela, bai, gutxienez. Hor, talde eragile propioa barruan egotea interesgarria dela, hau gainera beste ideia batekin lotu da, bai, eta da, herrietan dauden batzorde horietan entitate horien presentzia ere bai bultzatzea, bai, aurten igual batzuetan ez dela hainbeste heldu,
bai, datorren urtera begira, horiek herriko batzordeetan ere bai parte hartzera ekartea, bai. Datu bat, atera da, 2019an hauteskundeak ditugula kontutan hartu, eta agertu da, aurtendik ja gauza batzuk lotzeko beharra, Euskara Teknikari batzuen aldetik eta hor fokoa jartzen zen, eta esaten zen, datorren urtea hauteskunde urtea da, orduan bai ekonomikoki edo bai instituzionala eta hori bultzatzeko aurten komeni da harintxua hori biltea, bai, eta lehenago lotzea konpromisoak, datorren urtean bai adakigulako zelako gurpil soroan edo sartzen garen, bai. Eta azkenengo ideia, komunikatiboki 11koaren figura interesgarria ikusi da dela, eta nolabait horri ere jarraipena emoteko eskaria edo proposamena edo egonda, bai. Eta azkenik, honekin hemen ere egon dira olako zera batzuk errepikatzen direnak, 3. taldean edo 3. puntuan aipatu ditugunekin, baina, bi aipatuko ditut behar bada, edo 3, bai, bat atzera ezintasunaren kontzeptua atera da lehen, bai, urratsak emoterakoan eta bar, eta horrek nolabait azalpena behar duela, ondo transmititu behar dela, bai, horrek ere entitate batzuetan sortu dezakelako bestela nolabaiteko beldurra edo analako, bai. Orduan, hori ondo transmititzen asmatu behar dela eta ondo landu behar den terminoa dela, bai. Eskatzen da 2018-2019 komunikazio 2018ko ekimenetik, hau da azaroa abendutik eta hurrengoa egiten danera komunikazioan etenik egon ez dadila, bai, izan dadila jarraipeneko zera bat eta egon dadila hor presente bai. Eta gero kontutan hartzea, entitate eta sari garenean, hizkuntzaren gaineko erabakiak zuzendaritza aldatzen diren neurrian aldatu daitezkela. Eta kontutan hartzeko kontu bat dela. Pixka bat horiek izan dira ezera. Eta beste ohar bat, kontuz esparru zabalegian ibiltzearekin. Hori ere atera da. Eta pixka bat horiek izan dira. Eta horiek izan dira 4 taldeetan jasotako ideiak, batetik eskerrak eman, egin dituzuen ekarpen guztiak, parte hartzea, egonda giropolita egonda taldeetan, eta ekarpen pila jaso dira, guk batzu bakarrik agertu ditugu hemen, jasoko ditugu gainontzeko guztiak ere, eta igaz egin zan bezala, hemendik egun batzutara, edo datorren astean ez dakit, edo bare bat astetan edo, bueltan jasoko dituzue, jarriko ditugu biztan, jasotakoak. Animatzea jarraitzen lanean jarraitzera, guk ekarpenak eta jasotzen jarraituko dugu, eta lanean jarraituko dugu zauekin batera ere bai. Esan dugu gaur abiatzen genuela ekarpenak jasotzetik, baina hemendik eta uztailera oraindik ere jarraituko dugula datorren urteko horri forma emoten, eta uztailera arte behintzat, hortan ibiliko gara. Eta bukatzeko, 2018 bueltaz, egin dugu apur bat salto temporal bat datorren urtera, eta DeLoreanen moduan ibili gara, bai aurrera eta atzera, eta orain bukatzeko nahi genuen aurtengora bueltatu, eta esan bide oso interesante bat hasita dagoela, aipatu da pixka bat ze zabaltasun eta ze edadura hartu dauen euskaraldiak, eta ilusio handia atzeman zan igazia, aurten ere hortan ikusten ari gara herrietan, eta kriston aukera daukagu gauza polit bat egiteko, eta benetan gainera eragiteko harremanetan, eragiteko ituretan, eta saltotxo bat emateko zentzu hortan, eta bide baten hasiera moduan ikusten dugu, ekarriko dituena gauzak atzetik, eta animo danei horretan. Mila esker, eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Atu, zauretzat.